bai bizipenetatik agian sortu liteke, ez? Baina opozetik ere bai sortu liteke. Nik uste dut azken finean ez dala beharrezkoa lurjota egotea sortzeko edo badago horre bai mito handi bat. Sormenerako edo sortzaldea denak beti daukala makinaria hori martxan eta azkenean ba edo zer pizten dizu sortzeko ba printz hori, ez? Eta bueno, bai, crack batzuk oso garrantzitsua dira. Batez ere, ba bueno, ikustet pasatzen degulako beti gure inguruan minez hartzeko olako horma batzuk eraikitzen, denbora pila pasatzen dugu horretan. Eta gero hori hauste denean eta bihotzak zerbait ikusten dugunean batzen minezan dugu, baina hautsi beharra daude bihotzera iristeko eta bihotzean da dago nola baiteko gure esentzia eta hiria eta gure sortzeko, beraz. Lanetik pixka behar dezu, etengabe lur jote hongo gazina, ez luke sortuko. Indarra behar dezu poza eta bueno, azkenean egoaren dantza da, ez? Egoa oso goia baldin badaukazu behar dezu krak bat pixka humil mantentzeko eta zaplasteko pare bat. Bestela jasan gaitza ezin da. Beraz, dago. Horeka bat, pixka. Bueno, bai, batetik eta bestetik bai. Behar dezu. Etengabe hongo gazina hor, ezakin hongo ekstasien. Ez zenuke zer interesgarria sortuko. Entzun ez dut behar gehiagotan edo irakurri ere elkarrizketetan, kantu guztiak beti dira maitasunari buruzkoak. Bai, hala uste dut. Eta zer pentsatu eman dit esan di horrek? Bai. Beti, kantu guztiak, maitasunari buruzkoak? Ez da, azaltu pixka bat hori. Ez aukaz zalantzari kantu bat egitera biatzezean guztietan maitasunetik egiten ez. Abi? Edo zindala gaia eta... Ba, edo zein. Baizik maitatu behar ezu kantua. Beste lahatzen nuke ingo. Gorroto ez ezu kantu bat. Kantu da gorroto edo musik ez. Hortik abiatu behar ezu. Musika egiten badet hori da, arrazoia. Beste lahatzen nuke ingo. Hainbeste sakrifikatu behar ezu. Hainbeste eman behar ezu. Ez da, bizitza normal bati buko egiten diozu. Okuntxinez, nire motako musikaria izateko. Beti bidaian atzerrian, etxetik kanpo, ez daukazu da eguneroko normal bat, eta dana ematen duzu horrekiko, ba, nik behintzat, kantuak beti maitasunetik abiatzen dira. Musikarekiko maitasunetik. Musikarekiko maitasunetik, eta naiz eta, ezakit, eske, usten dut, bai, usten dut ala dala, ezakit, Lapoia Rekordsen kantuak ere ziur, maitasunetik abiatzen direla. Naiz eta bere kantuetan kondena bat egiten dioten zerbaiti, baina ideal batekiko maitasunez ari dira, eta musikarekiko maitasunez, eta orduan, uste dut, bai, musikak baduela, maitasuna adierazteko modu oso abstraktu bat, eta hori da, ustez, kantu. Zure, bueno, abestietan hitzak askotan zeuk egiten dituzu gehienetan, beste batzuenak ere musikatu izan dituzu, baina nola da zeiko esaten duzunez, printza hori etortzen zaizula, inspirazioa, nola da zure kantuak egiteko prozesua? Errefikatu egiten da, edo ezberdina izan daiteke, edo nola, lehenengo hitzak, gero musika, alderantziz, nola egiten duzu? Bai, desberdin izaten da kasu gehienetan. Orokorrean bai, zentzuk esan zela hitzak nik idazten ditut, horrek ematen dit, askatasun mota bat, da hitzak beti amoldatu ditzake dela sortzen joaten den musikari. Batzutan ritmo bat sortzen zait barruan, ritmo bat edo melodia bat, ritmo bat ilotua, eta hori agian bihurtzen da kantuaren oinarria, eta gero gainetik hitzak eramaten dituen melodia bat sortzen zait. Beste batzuetan kolore bat edo soinu munduan ari naiz kantu bat egin nahi dut, oso bizkorra adibidez, eta ze gai erabiliko nuke zerbait da bizkorra edo gorantz eraman nahi nauen zerbait sortzeko, ba, gai bat pentsatzen dut eta horrekin biak batera uztartzen dira. Hitzak eta melodiak ere askotan berak
jartzen dizkitzu mugak hitzekiko. Ta gero beste kasu batzuetan, adibidez, emakumezko anonimoaren sortzeko txikian diren hitzoietan edo arkaitzek hitzak bidali izan dizkidanetan, be hitzak idatzita daude. Orduan muga hitzak jarri dizu eta hor melodia edo doinu edo musika hortara moldatu behar duzu ta. Nuke jakingo esaten, baina nik asko egin dut aldrebes. Biak batera uztartzen joatea eta batzutan hitzak jada eginak izateak errestu erresagoa iruditu zait batzuetan, baina ez dakit benetan hala den edo freskotasuna ematen dizula batetik bestera pasatzeak, ez? Agian beti hitzetatik abiatuko banitz, igual besteak ere askatasuna emango lidake, beraz uste ez dago la modu bat desberdina da kantuaren arabera. Vale. Hau, claro, zuk egin dituzu orain diskoak eta bakarka